askotan esan izan da, ez da, eta bintzat hemen Euskal Herriko esperientziak hori erakusten du, hizkuntza baten bizi berritzean hiru oinarri daude, daude hau irakaskuntza, dago administrazioa eta daude edabideak. Irakaskuntza eta administrazioen garrantzia inork ez du zalantzan jartzen, da badirudi hori nahiko barneratua dugula, ez da, Euskal irakaskuntza gabe ez dago etorkizunik, eta administrazioak ez badu kontuan hartzen, ez badu lan egiten, ez badu menperatzen, ez badu barneratzen euskaraz ere funtzionatu behar duela, ba hor nekez lortzen dela ofizialtasun bat. Edabideen kasuan ba ez erraz, igual beharra da, ez da hain erraza lotzen bizi berritzearekin da euskaren iraupenarekin eduki dezaken garrantzia. Baina, bueno, garbi dago, edabideak direla, nori batean leio bat direla. Leio bat mundura eta hortik sartzen zaigu mundutik, munduaren berri, eta hortik ematen dugu ba, gure berri ere bai. Eta gure hizkuntzan ez badugu ematen beste hizkuntza batean eman beharko genuke, eta beste hizkuntza batean sartuko zaizkigu munduaren berri. Orduan, uste dut, komunidade guztiek behar dutela berri leio hori behin izatea, eta behin behiek kudeatzea eta behiek nahi duten bezala erabiltzea, eta hori da Euskal Edabidek, Euskal Prensa egotia, ba, hori da, eta leio hori zu zabaltzen duzula, eta herri komunitate, Euskal Komunitateak zabaltzen duela, eta hortik jasotzen duela fluxu hori, ezta, orduan, bueno, garrantzia ikaragarri daka, gaina izango du kriston garrantzia aurrengo urteetan ere bai, gero eta gehiago komunikazio eredua gero eta bizkorrago doa zela, eta esparru gehiago hartzen ari dira, ja ez dira komunikazio, ja ez dira teknologia berriak, dira gaur egungo teknologiak, besteak ja ez dira itzuliko, eta orduan komunikabideak horregun behar dute, eta Euskal Komunitatea ere euki behar ditu tresna horiek eskura ba, egiteko bideak, eta orduan garrantzia hemendik urte batzuetara seguruko izango dute.